Jose Arregiren heriotzaren 42. urtemuga da gaurkoa. 1981 otsailaren 13an hil zen Espainiako poliziaren eskuetan atxilotu eta 9 egunera. Horrezkero gaurko egunez, otsailak 13 ospatzen da Euskal Herrian torturaren aurkako eguna. Egiari Zor Fundazioak omenaldia antolatu zuen atzo, Arregiren jaioterrian Zizurkilen. Hala, poliziaren esku pairatutako torturen ondorio hildakoak gogoan izateko eguna izan zen atzokoa ere. Eguerdion guztioi 12 pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, esan bezala Jose Arregiren heriotzaren 42. urtemuga da gaurkoa, eta horren harira atzo tortura zigortu gabeko krimen sistematikoa salatu zuen Egiari Zor Fundazioak. Euskal Herrian dokumentatutako 5.329 tortura kasu ere izan zituzten izpide ikusi. Bi ikerketen baturak errealitate gordin bat azalerazi du 1960tik hona Hego Euskal Herrian. 5.379 tortura kasu datu ofizialen arabera. Badakigu hala ere ez direla guztiak. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat, eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Espainiar estatuak tortura erabili du Euskal Herriko gatazka politikoaren baitan 6 hamarkadatan zehar. Torturatu hona aitortzarako eta erreparaziorako bideak orain hutsune nabariak erakusten dizkigu. Hutsune mingarriegiak. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu Nafarroa Garaiko eta EAeko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Gaurkoan gainera Pilar Garaialde, Egiari Zor Fundazioko kida izango dugu magazinean elkarrizketatu nagusi gisa, beraz laster helduko diogu berriz gaiari. Artean gainera bada besterik memoria historikoarekin lotuta. Ere Ezkabako gotorlekua memoriagune izendatzeko bideari ekin diote Espainiako eta Nafarroako gobernuek. Felix Bolaños, Espainiako gobernuko presidentetzako ministroa, eta Maria Txibite, Nafarroako gobernuko presidentea ostiral goizean batzartu ziren Iruñean, eta adostu zuten Ezkabako gotorlekua memoriaren leku izendatzeko prozesua abiatzea. Bolañosek nabarmendu zuen diktaduran jasandako errepresioaren gune emblematikoa dela, eta lortutako akordioarekin egin beharreko bidearen lehen harriak jartzen hasiko direla. Leku hori hainbat belaunaldiren memorian zenbait gatazka eta gizarte borrokekin lotuta egonda, adibidez 80ko hamarkadan derrigorrezko soldadutzari intsumisoa emateko mugimenduarekin, baina guztiaren gainetik 1926ko uztaileko estatu kolpearen ondoren izandako papera nabarmentzen da. Bestaldetik, 1926ko gerraren ondorioz hildako 6 borrokalariren gorpuzkiak jaso dituzte beren familiek Gogora Institutuak Bilbon antolaturiko ekitaldi batean. Zehazki borrokalari hauenak dira gorpuzki horiek: Patxi Jaka Bikandi, Jose Martin Arrieta, Martin Fabo Kolera, Ramon Crespo Ortiz, Fernando Laera Urrutia eta Inazio Lopetegi Oliden. Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako saileko burun Beatriz Artolazabalek nabarmendu du alere asko falta dela egiteko, eta zehaztu du ez dutela etxiko artean aurkitu gabe diren gudari hilak identifikatu arte. Memoria historikoaren legeaz ere hitz egin zuen bertan sailburuak, esateko memoria demokratikoaren printzipio eta balioekiko konpromiso komuna eta partekatua islatuko duela entzun. Egin dezakezue herrialde honek bere oroimen historiko eta demokratikoarekiko konpromiso sendoa duelako. Denok, erakundeak, alderdi politikoak, memoriala erakundeak eta gizarte zibila, norabide berera goazelako egin dezakezue. Ziur naiz, memoria demokratikoak berezkoak dituen balioekin guztiok gaur bat egiten dugun moduan, bat egite horrek isla izango duela ere.
egun Eusko Legebiltzarrean izapidetzen ari den memoria historiko eta demokratikoko legean akordio zabal bat erdietsiz. Eta politikarroko gaiekin jarraiki Iñigo Urkulluk dio EAJak gauzak ongi egin dituela egoera zaila izan arren maiatzeko hauteskundetarako hautagaiak aurkeztu ditu EAJak asteburuan beken eta hor Urkulluk eredugarriak izateko eskatu die hautagaiei. Gaur egungo bide beretik jarraitu nahi du hain zuzen ere alderdiak mezu hori helarazi dute beken Iñigo Urkullusko Jaurlaritzako lehendakariak eta Andoni Ortuzar Euskadi Burubatzarreko presidenteak. Euskadirentzat estrategia argia eta partekatua dugu, eredu bat dugu. Auzolana zer den ondo dakigu, eta herrigintzan sinesten dugu. Guztion artean aurrera egiten ari gara. Pandemia eta gerraren ondorioak lezio aurreratua izan diragu guztionzako. Balio dezala esperientzia horrek, etorkizuneko arazo ez ezagun eta aurrikusi ezinei aurre egiteko. Gaur, elkarrekin gaude, bide horri jarraipena emateko. Herrigintzan aurrera egiteko. Antzera Euskal Herria Bilduk 400 udal ordezkari bildu ditu Donostiako Tabakaleran azken urtetako lanari erreparatu eta maiatzeko bozei begira jartzeko bertan koalizioaren Gasteizko alkategai Rozio Biterok adierazi du azken urteetan pilatutako esperientzia oinarri hartuta jauzi bat egiteko abagunea dela. Udalerako hautagai Juan Carlos Izairre berriz azaldu du koalizio sobiranista gero eta babes handiagoa duela lan egiteko duen moduagatik entzun Bitero jarraian. Euskal Herriaren luzera zabalera edatzen ari da gure iragin indarra. Azken urteotan, pilatutako esperientzia onarri hartuta jauzi bat emateko unea da. Gure egiteko modua, gure grina, gure konpromisua eta gure ezagutza. Euskal Herriaren behetik gorako eraikuntzaren mesedetan jarri behar dugu. Euskal Herria Europan ikur bilakatu nahi dugu. Municipalismoaren onena eta abanguardian. EH Bildun herritarren mesedetara baitago. Herri honi etorkizun oparo eskaintzeko hemen gaude. Horregatek diogu eta beti egingo dut. Aldaketarako alternatiba bakarra EH Bildu da. Eta hizkuntzari helduta 11 egun igaro dira Maineru eremu mistoan sartzeko lege proposamenak ezezkoa jaso zuenetik Navarra Sumaren eta PSNren kontrako botuek itxi zioten ate hori herriari. Nafarroako parlamentuan hain zuzen ere erabakiak sumina eta atsekabe handia eragin zituen Maineruko udalbatzak aho batez egin baitzuen eskaera. Gauzak horrela udalak eta hor dago taldeak deiturik dozenaka lagunek elkarretaratzea egin zuten larunbat eguerdian Foruen plazan Maineruren hitza errespetua dadila galdegin zuten eta zonifikazioak kritikatu. Nafarroako parlamentuak Maineru eremu mistoan sartzeari uko egin izanak herritarren amorroa piztu du. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, Maineru eremu ez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakitzunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentariek otsailaren 2an. Hauteskundeak iritsi aurretik euskararen foru legean aldaketak egiteko momentua proposa ez zela argudiatuz. Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan Maineruko udalak eta hor dago plataformak. Legean ez euskalduna deituriko eremua sortu zuen. Izenetik bertatik bere asmoa baztertzailea argi ustea zituen. Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Maineru inguruko herriak eremu mistoan daudela kontutan hartuta, Maineru kanpoan utzi nahi izateak ez hankarik ez bururik izatea salatu dute herritarrek. Izan ere bazterketa honen ondorioz, Maineruko eskolak itxi behar izan zuen eta euskaraz ikasi nahi duten umeek Garesera joan behar dute. Azkenean, gu gara beste herri bat bezalakoa, ez dago ezberdintasunik gure herria eta Zirauki ondoan dagoela edo Mendigorria edo dena delako bezala, orduan ez dugu ikusten inolako zentzurik honetan. Maineru bezalako herri txiki batean euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubidea bermatu dadin eta batez ere herritarren hitza errespetatu dadin aldarrikatu dute.
Gizarte arloko gaiekin jarraitzeko Bilbora joango gara orain, izan ere asteburuan Eba Ugal eta Samara Jimenez ama alabek elkarretaratze batean, denda batean jasandako eraso arrazista salatu dute. Adierazi zutenez lapurtzat hartu dituzte ijitoak direlako. Dendako arduradunen eta polizien tratua kritikatu zuten ere. Hala, ijituen aurkako jarrerak normalizatzeari uzteko eskatu dute, eta gaur astelenarekin prentsaurrekoa egin du Amugen Euskadiko emakume ijituen elkarteak jasaten duten diskriminazioa salatzeko. Aira Deurreta lankida dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Aiara? Kaixo, arratsaldeon. Tira, aipatu prentsaurrekoan izan zara, ez da, Aiara, zer gehiago dakigu? Bai, horrela da, 7 emakume igitok Bilboko 2 dendetan jasandako tratu diskriminatzailea salatu dute. Amuge eta Erromein berriak elkarteek erasoaren berri emateko gozari informatibo egin dute eta arratsalderako gainera manifestazioa deitu dute emakume eta neska igitoenganako diskriminazioa eta humilazioa salatzeko. 2 gertaretan emakumeek ohartarazi dute larrituta, jasarrita, jendaurrean lotsatuta eta estigmatuta sentitu zirela. Izan ere, jasandako tratua emakume igitoak lapurrak diren aurreitziari egozten, diote. Lehenengo gertaeran, adingabeen bat eta 4 gazte jasarriak izan ziren lurrin denda batean. Langile bat zegika izan zuten eta behargin horrek gainera gerora aitortu zien bere jarrera igitoak zirelako zela. Eta neskek aitorpen hori gerrabatzea lortu zuten. Bestetik, 2. gertaeran, 2 emakumek salatu dute arropa denda batera sartu zirela eta jarraian 6 agentek inguratu zituztela eta gerora gainera aldagelara eraman zituztela euren gorputzak eta euren gorpuak miatzeko. Hala ere, Amugek eta Erromein berriak elkarteek ohartarazi duten nabarmendu dute gertaera horiek ez direla isolatuak, sistematikoak baizik eta horregatik adierazi dute, iragarri dute gertaera bakoitza salatuko dutela eta horren kontrako jardunbide judizialak martxan jarriko dituztela. A diario, ¿no? Es una cosa que sufrimos sistemáticamente nada más entrar en las tiendas. Se nos persigue, se nos acosa, se nos humilla, se nos sigue tachando de ladronas y se nos hace sentir como que somos basuras, sinceramente. O sea, es un trauma que genera, que viene histórico, que se nos ha generado, que sigue persistiendo y que cala en el día a día de todas las mujeres gitanas que vamos a comprar, pero no solamente al comprar. Cuando vamos en el autobús nos pasa lo mismo, cuando vamos a buscar un empleo lo mismo, cuando vamos a alquilar una vivienda nos pasa lo mismo, ¿no? Hay unos prejuicios y unos estereotipos antigitanos que impiden que realicemos nuestra vida libre de violencia. Ordea, ekonomia arloko gaiei erreparatuta, asteburuan gertatu direnei begira jarriko gara une batez Aiara, izan ere Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan greba eguna izan zuten larun batean. Pentsio erreformaren lehenengo artikuluari bide eman zion ostiralean Asamblea Nazionalak. Hala, 4. milaka lagun kalera atera dira proiektuaren kontra egiteko. Esaterako Baionan 25.000 pertsona elkartu ziren antolatzaileen arabera. Nola igarozten lan ustegun, Aiara? Bai, zuk aipatu duzu berriro ere milaka lagun kalera atera ziren Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak proposatutako erreformaren kontra egiteko. Baionan adibidez, 25.000 lagun batu ziren eta urrengo hitzordua hilaren 16an izango dute. Izan ere, egun horretan boska daitekelako erretiro arina 62 urtetik 64 urtera igotzea. Eta azken batean erreformaren punturik larriena edo kritikatuena da azken hori. Ordea, Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko 2. bilera izan zuten sindikatuek iragan ostiralean eta adegiri exigitu diote proposamen bat aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako urrengo bileran. Hor besteak beste sindikatuentzat ezinbestekoa da erosalmena bermatzea, ezta? Bai, horrela da, adegi patronalak, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko 2. bilera izan zuten ostiralean eta sindikatuek patronalari aurpegiratu zioten proposamenik ez egitea. Bitartean langileen ordezkariek exigitzen dute, ezinbestekotzat jotzen dute erosahalmena bermatzea eta hori argudiatzen dute
Besteak beste, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako datuen arabera, lurraldeko industria enpresen salmentak joan den urtean 14% handitu zelako. Horregatik, sindikatuek argi utzi dute, sektoreko aberastasuna bermatu behar dela. Hori bai, labek dagoeneko mobilizazioak abiatu ditu negoziazioan eragiteko, eta gainontzeko sindikatuek negoziatzeko prest agertu arren ez dituzte mobilizazioak baztertzen. Eta hurrengo data martxoaren 1 izango dute. Hoxe, gure sorpresako baita, patronala bigarren aldiz, etorri da proposamenik gabe. Komunikabideei esaten egonda aste honetan zehar oso beharrezkoa zala negoziazio hau aurrera eramatea, baina bestalde ikusi duguna izan da justu kontrakoa. Lankargak badaude, irabazik handia eta dividendu banatu dira, eta orduan aberastasuna banaketa justo bat zitia eta KPI-an referentzio hori guretzako garrantzitsua da. Gu lehenengo egunetik esan dugun bezala negoziazioari zabaldu egin diogu bidea. Zentzu honetan argi eta garbi esan dugu ere mobilizazioak behar baldin badira, mobilizazioak egongo direla. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Informazio honekin hemen utziko dugu konexioa jara, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, agur. Eta Gipuzkoara begira utzi dugu konexioa eta bertako berriekin segituko dugu orain haur minbiziun nazioarteko egunaren harira asteburuan adin guztietako pertsonak batu dira Donostian Aspanogi elkarteak antolatutako 10. ipar martxan. Oraingoan pandemiagatik inolako murrizketarik gabe egin ahal izan dute. Saguesan hasi eta 6 kilometroko ibilbidea egin ondoren haizearen orrazian amaituz gainera parte hartzaileek gonbidatu bereziekin egoteko aukera izan duten, bestak beste Porrotx eta Legion 500 bateko laguntzaile imperialekin. Jende mortoska elkartu daudan Arbeo. Haur minbizidunen nazioarteko eguna dela eta elkartasun iparmartxaren 10. edizio egin dute asteburuan Donostian. 1000 lagun inguruk hartu dute parte, inoiz baino jai girokoagoa izan da. Egun eguzkitsua batuka da lagun eta Star Warseko pertsonaia mitikoak ere bertan. Aspanogi adingaben minbizidunen familien Gipuzkoako elkartea da. Helburu nagusiena adingaben minbizidunaren eta bere familiaren bizimaila hobetzea da. Gaixotasunaren berri ematen den unetik beraien beharri erantzun bat emanaz. Gaixotasunaren prozesu guztian zehar eta ondoren euskarri eta akonpainamendua ematen saiatzen dira. Nazioarteko eguna eta haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko Aspanogi Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera aurrera eramandu 10. urtez elkartasun iparmartxa. 10. edizio hau Aspanogiren 25. urteurrenean egin dute. Hori dela eta aurtengo leloa 25 urtez piraten alde martxan izan da. Emozio handiko ekitaldiak izan dira aurten eta Gipuzkoako herritar mordoska batu dira elkartasun martxara. Gizartearen partaidetza bultzatzea helburu duen elkartasun ekintza honek haur minbiziaren aurka indarrak batu nahi izan ditu. Aurten gainera ez dute afororik ezarri eta ez da osasun segurtasun protokolo berezeri jarri. Goizean eman zitzaion hasiera iparmartxari. Aurretik Zurriolako hondartzan pirata eta familien laguntzarekin mosaiko bat egin zuten. Nazioarteko eguna eta Aspanogiren urteurrena irudikatuz. Eta gonbidatu bereziak ere izan ziren. Porrotx eta Legion 500 bateko laguntzaile imperialak besteak beste. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna. Eta gogoratu behar da haurren minbiziaren 30 bat kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan. Eta ehundik gora Euskal Autonomia Erkidegoan.
Eta kultur arlora salto, Euskal Herriko zinemagintza gehiago edo gutxiago jaso du aitortza aurtengo Goya sarietan ere. Espainiako Zinema Akademiak herenegun iluntzean eman zuen sarituen berri, Sevillan egin zen ekitaldian, eta tartean dira hainbat euskaldun, besteak beste Telmo Iruretak eta Alauda Ruiz de Azuak Goya sari bana jaso dute ikusi. Alauda Ruiz de Azúa, por 5 horitas. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Venimos hoy con un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Rodrigo Sorogoyen. Pues Asbestas se convierte en la gran triunfadora de la noche. Mejor película, mejor música, mejor actor protagonista, mejor actor de reparto, mejor fotografía. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magaztineko lehenengo atalaren bukaerara. Aipatu bezala gaurkoan Pilar Garaialde Egiari Zor Fundazioko kidea izango dugu gonbiatu nagusi gisa, torturaren aurkako eguna hizpide izanik, beraz, ez zaitezte urruti joan laster baikara bueltan. Hori bai bitartean, Adi Asut eta Arte Drama Antzerki konpainiek eskuartean darabilten hondamendia antzezlanaren nondik norakoei. Laster arte. Hondamendia antzeslanak denok bizi izan dugun egoera kontatzen digu hainbat ikuspuntutik. Zaldibarko Luizian hasten da istorioa eta pandemiaren oroitzapenak gogora ekartzen ditu. Horrekin guztiarekin lanak azken urte hauetan ikasitakoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola birasmatzen dugun elkar bizitzen. Esan zuen gintzan, zelan tratatzen ditugu gure langilegoa bebai. Eta zelan pandemiak bata bestearen gandik urrundu gaituen eta zezaia izan den elkarrekin egotaren goxotasun hori erabiltzea bizitzari aurre egin alizateko. Badakizu izan den oso barregarria, pandemiaren garaiko gauzak kontatzen hasi ginenean eta hori oholtzan jartzen hasi ginean, begiratzerakoan konturatu gara oso barregarria dela. Osea, ezerrek ezeukan zentzurik. Orduan, adibidez horri indarra eman diogu. Eta bada gero izaera kultural bat. Gure antzerkia, euskal antzerkia da. Eta gure komunitatean, gauzak krudelenak ere humorez kontatzen dira, begira bertsolaritzak duen gaitasuna, gauzarik latzenak kontatzeko, eta batzutan humore puntu batekin. Eta personaje bat baino gehiago daukasunean, apur bat historiaren kontzientzia daukasunez, konturatzen zara zu historioaren parte bat zarela. Eta parte guztiek daukate garrantzia. Eta parte guztiak alik eta hoberen egon behar dute eginda. Eta orduan horrek laguntzen dizu, personaje bakoitza askoz ere sakonago ulertzen eta interpretatzen. Nire ustez problema da zergatik planteatu behar dugu galdera hori, euskaldunak baldin bagara. Euskararekin gertatzen zaiguna da, ez dagoela espazio bat gu izateko, gure bizitza bizitzeko, eta nik uste dut plazerraz jende asko bere bizitza ematen duela hori bultzatzeko, baina gauza natural bat izan beharko litzateke. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera.
Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk, eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburuz asteburu datuek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da, martxoko larun batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita, udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Hala nola udaltzaingoen kopurua bikoiztu dute, komun publikoen eta autobus zerbitzuen eskaintza handitu dute, eta horrekin batera indarkeria sexistaren aurkako gune bat ezarri dute. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozatzeko gunea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetu gaberik. Baina arbuiatu iten ditugula onartezinak dian jarrera hoiek guztiak. Donostiako tabakalerak ibolai erakusketarekin hasi du 2023 denboraldia. Optikaren eta balistikaren historiaren ikuspegi kritikoak planteatzen du, eta jatorri ezberdinetako 10 artista garaikide baino gehiagoren obrak ditu ikusgai. Erakusketaren oinarria inoiz neutrala ez den begiradari eta balistikari buruzko azterketa bada, eta aurrerapen teknologikoek optikaren aurrerakada ekartzeaz gain armamentuaren garapenean ere baduten eraginari buruzko azterketa kritikoa jorratzen du. Ildo horretan hainbat kontzeptu lantzen dira erakusketan, hala nola subjektibotasuna eta alteritatea, proiekzioa eta ikusgaitasuna, gardintasuna eta opakutasuna, baita kontzeptu horiek politikaren arloan dituzten ondorioak, besteak beste arraza eta generoa. Proiektuaren komisario lanak Ana Teixeira Pintok eta Oier Etxeberriak egin dituzte, Reina Sofia Arte Zentroa Museo Nazionalarekin lankidetzan. Eta adi, ekainera arte ateak zabalek izango ditu ibolai erakusketak. Badamabi terdiak heltzear direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean Pilar Garaialde Egiari Zor Fundazioko kidea dugu gurekin. Ondo etorri, Pilar? Egunon, eskerrik asko, ongi etorri baita. Tira gaur otsaiak 13 ditu, eta Euskal Herrian torturaren aurkako eguna ospatzen da, nolabait esatearren. Atzo gainera Egiari Zorrek zizurkien egin zuen ekitaldi nagusia, ez? Torturaren aurkako egunaren baitakoa, nola igaro zen eguna? Zizurkien izan zen atzo, urtero bezala, eta Jose Arregi pixkat ikur da, ez da hildako bakarra, baina gaina gertatu zen bezala eta oso dokumentatu elitu zen eta hori hartzen da. Baina bezperan baita ere Intxaurrondon, Donostiko Intxaurrondon, Donostiko Intxaurrondon, egin genduna agerraldi bat, 500 inguru bilduta pixka bat aldarrikatzeko, eske 5.369 torturatu die Euskal Herrian, zehatuta dudenak, zientifikoki eta IBAK Euskal Kriminologia Institutuak egin duen ikerketaren ondoren 5.369 haietatiken 1.368 nafarrak dira, eta 4.311 Euskal Elkarte Autonomokoak. Eta orduan agerraldi hori egintzen, pixkat gogoratzeko eta gaina esateko, honek ez du izan behar, hau ez da amaiera, hau abia puntu bat izan behar du,
zeren torturaren gaiari eman bertzaio erantzun integral bat eta konponbide bat, bai. Gehiago gertatu ez dadin, bai. Izan ere, 52 urte betetzen dira, ez, Josi Arregi hil zenetik, poliziaren torturapean hil zen, 9 egunetara, ez, garai horiek gogoratzeko eguna ere bada. Bai, noski dudarik gabe, bai. Eta orduan, ala tokatu zen, eta grafiko bat atera ali izan zen, oso egun gogorrak izan ziren denentzat, eta zer esanik ez, bere inguruarentzat, ez? Bai inguru politikoa, bai soziala, bai familikoa. Eta, baina gero pentsa, hor izan zen epaiketa, eta 50 bat zehatu zituzten, 3 bakarrik kondenatu ziren, eta haiek indultatu egin ziren, Horre, Felipe Gonzalezen garaian izan ziren indulto horiek, okerrez, Banabil? Ez da gizeazki Felipe Gonzalezen edotzen, baina PSOE gobernantzegoela bai. Bai, ez da, ina ipatu zu ez, 5.319 daudela esan dezagun, lista hori torturatuen lista horren ikerketak ez, 5.300 piku horiek zenbatu dituztela, baina ere badira gehiago ez, torturatuak izan direnak, eta hor zigortu gabeko krimen sistematiko bezala salatu duzue torturen afera. Bai, tortura sistematikoki aplikatu da. Eta gaina horretarako egon da estatu makinaria bat hori albidetu duna. Ez da? Eta noski askozaz gehiago, bai. Badago jendea bere momentuan, oso zaila da, olako bizipen bat berriro birbizitzea, ez da? Eta ordungoa kontatzea, eta hori oso horra da, eta askok ezin izan dute, ez? Baita ere, lehen kontatu dutena, Josi Arregin torturaren inguruan epaiketekin da ze gertatu zen, da baita ere, sinesgarritasun falta bat ere bai justizian eta zenbait instituzioetan, ez da? Baina, ari da nolabait emaitza hauek ikusi eta pixka bat konfiantza rekuperatzen eta txosten horietatik ondoren gehiago azaldu dira eta gehiago azalduko dira, Kriminologia Institutuak berak garbi ikusten du, ia amaiezina izango dela, asko hilda daudelako, baita ere gertatuko da zenbait lokalizatzea zaila izango dana, zeren datu basea oso eukitzea ez da erreza. Orduan hemendik nik ez dago aprobetxatu nahi nuke animatzeko norbaitekin kontaktatzerik ez balin bada izan eta kasu hortan balin badago bajarde dila harremanetan eta ez bere testigantza emateko. Oso importantea da ikusteko zertainoko eragina izan duen horrek, zertainoko krimena izan den, eta gaina izan dela estatu makinaria oso bat zegoelako hori albidetzen zuna, ez da bakarrik poliziak izan. Eta tortura ez da gauz bat atxiloaldien hasi eta atxiloaldien amaitzen den zerbait. Horrek eragine du bizi guztin eta eragin mota asko. Esan lehizke eragin fisiko eta psikologikoak, ez da? Eta adibidez, erreparazio integrala behar dela esaten dugun hortan, beharko litzateke psikologia alderritiken ere baliabideak jartzea. Zeren gaina oso profesional gutxi daude hortan adituak direnak edo hortan espezializatuta edo hori tratatzen jakingo luketenak eta, ez da? Eta osasun publikoan ja zer esanik ez, bat ere ez, ez da? Eta erreparazio hortan baita ere, adibidez, torturapean jasotako adierazpenak ez daitezela erabiliak izan gero epaiketan, ez da? Hori oso importantea da. Gero gainera aitortzaren eta errepazioaren aldetik, justizia bera erreklamatzerako orduan, kasu honetan ez zer du esateko Egiari Zor Fundazioak, zeren eta azken batean erantzunkizuna bera ez da ez du inork bere gain hartu gura izan urte luzetan. Torturarekin amaitzeko, apuntatu ekarri ditut, ez ahaztutzeko, batetik, torturaren erabilera prozesala eten behar da, inkomunikazio, atxiloaldi inkomunikatuekin bukatu behar da, egin behar da baita ere hausnarketa sakon eta serio bat ze polizia eredu nahi dugun, estatuko indar polizialek Euskal Herritik atera behar dute, torturapen hil diren 14 lagun horiek behar dute berariazko aitortza bat. Baita ere, heldu behar zaio emakumeek jasan dugun duten
gehitzen zen, ez da, orain diken bortxaketa sexista, machista, patriarkal, hori oso berezi izan dena emakumetan, hori kontutan eduki behar da, eta horre ere landu behar da. Baita ere, lehen esatezen duna, inguruan hori albidetu dutenek beren aitortza eman behar dute, indar politikoak ere bai noski, eta beren menpe zeuden polizioiek zehatu duten, praktikan jarri duten tortura hori aitortu behar dute publikoki adierazpen bat eginez. Eta inongo dudik gabe, baita ere memoria alorreko politikatan sartu behar da torturaren gaia. Osea, ez da gauz bat tortura eta bestetiken memoria politikoa, ez. Txertatu behar da hori ere. Bai, gako pila bat eman dituzu orain hor, eta horietako batzutan sakontze aldera, Nafarroan esaterako, orain gutxi kriminologia institutuak, Nafarroako lurraldeko torturatuen txostena eman zion gobernuari, hor 1000-tik gora, 1068 torturatu zenbatu zituzten, esaten zuten, lehen ere aipatu zuen nola ikerketa hauek ez dauden bukatuta, eta, ziurrenik eta pertsona gehiago badirela. Eta hor, kasu honetan, Nafarroako gobernuan, edo bintzat PSN alderdian aldaketa bat bai eman da, ontzat hartu baitute txostena bera, zer aldatu da, azken urteotan politikarien partetik? Pentsa zenbat hamarkada eta zenbat hamarkada eraman ditugun esanez tortura praktika sistematiko bat zela, ez da? Eta hor, Nafarroatik, estatutik, elkarte autonomotik, baita ere, halako okazio bat egon da. Baina, agian etaren jardueran amaierak ziklo berri bat zabaldu du, eta agian instituzioak ez dute beste biderik izan hori aitortuta horri heldu beharra, ez da. Eta era oso positiboan eta oso beharrezkoa zen eran ikusten duguna gainera. Bai, ez da ipatu duzu, etaren desagerpenak berak bide berriak ireki dituela, eta orduan espero ditzakegu adierazpen gehiago datozen urteetan edo hilabetetan. Ez dakit espero dezakegun galdatu egintzet, exigitu behar da. Reparazio bidean, ez da bakarrik txosten honek eman duen egi ofiziala eta honek azaleratu duen egoera, ez. Hori albidetu duten instituzioek, indar politikoek, ardura izan dutenek, aitortu behar dute publikoki eta zehazki, tortura zehatu dula, eta egin diguten mina aitortu behar dute. Gainera, azken hilabetotan Nafarroan esaterako torturatuen sareak berak indar handia hartu du, agerraldi hainbat ikusi izan ditugu, badu importantzia ere talako ekimenak sortzea. Bai, garrantzia handi du, bai. Eta hemen esaten detenen, elkarte autonomoan ere, torturatu, subjektu politiko azkenen torturatua da, ez da. Eta hor, hasi dira movimentu batzuk, Nafarrokoa ikusita, eta lehendiken ere ikusten zen beharra, baina horrek pixka bat mugiarazi du, eta oso beharrezkoa da, bai. Beraz, espero genesake agian beste lurraldetan ere antzeko ekimenik, edo bintzatez horrek bultzatzeko aukerak badira? Bai. Etorkizun laburragoan edo zeagoan ikusiko direnak, bai. Eta gero, Nafarroako kasuan zein Bizkaia, Araban eta Gipuzkoan ikerketei begira torturatu askok, lehen ere aipatu zu apur batez, batzuk hilda daude, beraz testigantza horiek ezin daitezke jaso, baina tira ez kosta egiten dela ere, torturatuen kasuan ikertzea edo jendeak eurak ere euren testimonio hauek azaltzea, zerraitik gertatzen dira halakoak. Lehen aurretik ere aipatu dut tortura ez dela atxiloaldin hasi eta bukatzen den zerbait, norberari eragiten dio, inguru politikoari eragiten dio, inguru sozialari eragiten dio, eta hor gelditzen da kalte omin psikologiko garrantzitsu bat, ez da. Eta orduan, berriro, ura bera atera, berriro zehatzea, askotan oso zaila da. Oso zaila da, oso gogorra delako. Baina beste alde, kontutan eduki behar da, zertainoko garrantzia duen horrek,
ez da? Eta zein, garrantzi handia du jakiteak zer gertatu den, beste gauz askoren artean, berriro ez errepikatzeko bideak jartzeko, ez da? Eta hori ulertzekoa da zenbaiten mina, bai, noski nola ez ba izango ulertzekoa. Baina beharrezkoa ere bada testigantza horiek dena jasotzea. Hala ere, behintzat bada pozgarria ez? Batzu bai edukitza eta mai gainean jartzeko afera bera. Bai, gaina hor Istanbulgo protokoloa eraman da, era zientifikoan egin da, eta orduan hor ezin da esan bai honek zer esango zuen, ez. Adituek egin dute, hor ez da... Eta hori egi ofiziala da, ukaezina. Bai, ez, taipatu dugu agian Euskal Herriko gobernuetatik, ez, badela jarrera aldaketa bat azken urtei begira, hala ere, Espainiako gobernuari ez, zer exikitu altzaio gaur egun? Estatuari, eta egia da, elkarte autonomoan, Euskal Elkarte Autonomoan, eta Nafarroan badaudela aldaketak, baino baitere badaude ardurak, ez da? Eta eskatuko nuke egin dezatela aitortza bat, esanez, ze minera egin duten, tortura praktikatu dela, esan dezatela makinaria oso bat egon dela, eta har dezatela ardura, bidea jartzeko hori gehiago gertatu ez dadin. Eta struktura hori dana, desegin dezatela. Eta egon behar diren, legaldak eta baita ere, inkomunikazio, atxilaldi inkomunikatuak, bide ematen du edo zertarako. Gainera, epai mingarriak iristen jarraitzen dute, ez? Orain gutxi esaterako Iratxe Sorzabalen epaia berretsi zuen epaitegiak, ez nola uler daitezke halako erabakiak? Supremoak. Gaina, ez dago goragokoik, ez da? Espainin zean eskala horretan, eta argudiatu dutenetako bada, epaitegian ez dela frogatu torturarik, ez? Eta esaten duzu, a ber, onuk erabiltzen duen protokolo bera, Istanbulgo protokoloa erabili zen, ikusteko Iratxe Sortzabalek esaten zuena egia zela, hala frogatuta gelitu zen. Frantzian ezarri zitzaion kondenan kontuten eduki izan hori, ez? Eta hemen berriz, ez da izan horrelakorik, eta pentsa, ze kondena etorri zaion, eta Iratxena berria da esan nahi dut oraintxe ratifikatu delako Supremoak, ez da? Eta zenbat gehiago egon diren gainea, torturapean jasotako, adiz, edo zer gauz esan lehike torturapean. Osea, ez da inungo tontakeria, edo zer gauz, ura bukatu dadin, edo hil nahi dezu, edo ura bukatu dadin nahi duzu, ez da? Eta horri helduta etorri dira kondenak, horri helduta lotu dira beste batzunak, eta erabilera prozesalakin eta merda gaina, legez kontrakoa da. Eta horri nola egin altzaio horre izan ere, aspaldiko eskaera bada ez, kontuan hartu daitezen hauek, baina ez da kontuan hartu nahi, eta horrek karga handia dauka. Eki behar da, erantzukizunaren zentzu, eki behar da ausardie behar du, hori garbi da, eta borondate politikoa. Borondate politikoa hain badao, ausardiak laguntzen du, eta... Eta gero beste batzuei iritzitan, memoria historikoarekin lotuta, orain gutxi mahai inguru bat egin zenuten. Horra adibidez berdinak gurera ekartzeko, edo behintzat ez horrek ere kontuan hartzeko, konta iguztu apur bat. Memoria historikoaren, o memoria demokratika, barkatu, memoria demokratikako legeak aurrikusten du lakumbre gelituko dela biktimen memoria gune bezala, ez da. Orduan, hor lantzen hasteko eta pixkat hori nola izan lehiken desetzeko, pentsatu genduen oso interesgarri izango litzekela, beste batzun esperientziak eta ezagutzea. Eta orduan etorri ziren Domingo Sabrantes, hori da Museo de la Resistencia y Libertad de la Fortaleza de Penitzeko buru, gaina bertan presa egon dagoa, ezagutzen duen. Etorri zen, bideokonferentziaz Maeve McLaughlin ere parte hartu zuen. Hori da Museo of Free de Derriko arduradune, eta Argentinatiken Santi Berezi hartua. Hiruek dituzte esperientzia desberdinak, antolakuntza ez dira berdinak,
baina oso interesantea. Baina denek daukate aman komunean biktimak direla hori zehatu dutenak. Antolatu, nola izan behar duen ze eredu, zer antolatu, ze eskaini, nola kudeatu hori dana. Eta hirurak, esaten zuten, beharrezkoa dela, biktimek parte hartzea elaborazio horretan. Eta horretarako edo halako ereduak esaterako lakumbren txertatzeko edo behintzatez antzeko zerbaiti bide emateko aukerak badirela uste duzu, zeren badugu gero Gasteizeko memorialaren eredu hori justu memoria elkarteek eskatzen zutenaren kontra ere badoana. Gasteizkok, hala motzen, ez dut iruzaduko Gasteizkokin, Gasteizkok biktima asko azten ditu. Eta hori etzaigu irutzen denik bidea bizikitetza bat errekuperatzeko, ez da? Eta aitortza eta etzaigu irutzen. Irutzaigu beste, ezin dula izan zati importante bat azten duen memorial, gune memorial bat, ez duela betetzen bizikitetzarako behar direnak. Elakumbren, orain jun behar geha, ez da, bai giza eskubideen alde lan egiten duten hainbat erakundeek, bai biktimak, denen artean hausnarketa sakon bat egiten, zer nahi dugun, eztabaidatu, akordiotara iritsi, lehengoan ikasketa asko jaso genitun, agian beste batzuen realideak eta esperientzia gehiago ere ezagutuko ditugu, eta lan handia izango da, baina interesantea eta bereziko duena bai. Beraz, ekimenak ondo bidean egoteko aukerak baditu. Hala uste dugu behintzat, bai. Eta, aipatu dituzu ergako batzuk nolakoa beharko luke izan, ez dakit hor beste, nabarmentzeko beste zerbait baduzuen, ez? Memoria gune hori nolakoa izan behar den? Sarreran komentatu gondun ez, behar du sanaziorako lekue, behar du aitortzarako lekue, behar du erreparaziorako lekue, behar du debaterako lekue, behar du pedagogiarako lekue, eta behar du baita ere, eta hortan asko azpimarratzen zuten hiruek, bai Domingosek, bai Mif eta bai Santik, zein garrantzitsu edan, datozen belaunaldik, ezagutu dezaten zer izan zen, zer dan estatuaren violentzia, kaso bakoitzen ze egoeratatiken sortu dan hori, eta Domingosek insistetzen zen asko. Jakin behar dute, askatasuna beti borrokatu behar dela. Eta, hoi edanak bete beharko ditu. Izan ere, garrantzia badauka ez, talako zerbait eraikitzeak, baina egia da, belaunaldi berriei transmisioa egite aldera, agian hor, badirela oraindik, lan egiteko arlo asko badirela hor. Bai, asko, eta gaina, garai hauetan, ze ultra eskuindarrek indarra hainbeste lekutan hartzen ari diren honetan, eta zehatzen ari diren honetan, eta justifikatzen ari direnetan, eta eskutatzen denean zer gertatu zen, eta horrek garrantzia handia du, bai, handia. Gero gainera, Euskal Autonomia Erkidegoan, Jaurlaritza alderdi batzuek bat egin dutela memoria demokratikoaren legearen bueltako proposamena 11 aldera. Datu batzuk badira, eresiki agian frankismoekin lotutako, ez dakit, hainbat zigor eta tipifikatu dituzte hainbatean, ez dakit zer nolako balorazio egiten duzuen akordio hontaz. Akordio hontaz, prensa bidez jaso detena da. Hor, adibidez esaten dute, ez direla bakarrik hildako kontutan eukiko, baita ere kontutan eukiko direla zaurituak, represaliatuak, emakumeak, baita ere bolondrez internazionalistak, hori dana. Ondo dago. Lege batek efektista baino gehiago efektibo izan behar du, betetzekoa da, eta, hori
nola moldatzen da, nola egiten dan posible, baina ondo ikusten dugu, hori edanak hartzen badituzte, nola ez ba? Ez duzue faltan bota izan zerbait konkretuan? Hori edanak esatzen badituzte, pentsa, itziten egia, 26ko alzamentu fastistatik enona, Eta orain badirudi iritsiko dela. Bai, baina esan nahi dut, hor, zauritu guzti jaso behar bali badie, represaliatu guzti jaso behar bali badie. Berezik gero emakume represaliatuk zergatik, oso berezi izan zen emakume ganakoa, hori ere jaso behar bali bada. Bolondrez internazionalistana jaso behar bali bada. 26ko alzamentu fastistatik onaino, badago zerregina. Badago zerregina, beraz ikusiko dugu, ez? Zertarako ematen duen. Eta gero bestaletik, orain gutxi, jakinda, Pasaiako Sarraskian hildako senideek, ez, bauzea berriro, gizarteratu nahi dutela, ez? Jendartean ere hortaz hitz egin dadin, gero martxoaren 28an ere okerrez banabil poliziatzuek deklaratu egingo dute, ez? Hau bada albiste onain batean. Oso ona, pentsa, 39 urte Pasaiako Sarraskia gertatu zela, ez? Eta orduan askotan esan ohi dugun bezala, bertsio ofizialak esan zuen, noski komandokok tiro hasi zirela, eta geok defenditzeko erantzun zutela. Behin baino gehietan esan dugu, audiovisualan garrantzia, eta hor badago dokumental bat Pasaiako badiai buruz, eta hor saltzen da, endik gora tiro zituzten gorputz bakoitzak, Terriblea. Eta hor Joseba Marinok ikusten denez, internetez zehatzen ari zela, zebilela, identifikatu zuen, parte hartu zuen geotako bat. Orain epaile berri badago Donostin, horrek bidea zabaldu du, martxoaren 28an, esan zuen bezala, izango da, errekonozituko dituzten, edo ez dituzten ikusteko, ez da erreza izango, hor dago baita ere Rosa Jimeno era ilegalean atxilotu zuten eta behartu zuten komandoi zita bat jartzea Pasaiako bokan hortan, harrapatuta bertan ere hiltzeko. Terriblea, bai, noski, bai, importantea, beharrezkoa. Hori ikaragarri izan zen. Eta orduan ere bertsio ofizialak kontatu zuen oso desberdina izan zen. Eta ze beharra dagoen hor ere egia azaleratzeko, aitortzarako, erreparaziorako, bai, zerrekin asko dago, bai. Eta sorterik hobena hemendik bai. Bai, ez, bainera hori aipatu zu, ez, 10 urte alakoetatik eta oraindik ere, ez, hori heldu eta geroz eta saiagoa ere bada horiek gizarte eratzea, jendeak, karo, ez ditu horiek buruan orokorrean eta horse lan gelditzen da egiteko. Pentsa, 39 urte gertatu zirela. Norbaitek horren memoria egitzeko, dozena bat urte inguru eki behar ditu, behi da zertara guazen, ez da? Zema belaunaldi zeratzen die. Eta horregatik da oso importantea memoriarena. Oso importantea. Eta horregatik gordena izan da, eskutatu nahi izan da. Ez da? Hainbeste gauza izkutatu nahi izan dira. Hainbeste, ez? Eta hori ere bai. Eta oso da importantea belaunaldi berriak eta gaztek jakin dezaten zenbat, hainbeste gertatu da. Hainbeste. Hainbeste gertatu da, oraindik ere ez, erreparazio eta justizia eta antzekoak eskatze aldera bada lan handia, bukatze aldera Pilar, zer da ez, Egiari Zor Fundaziotik, halakoen aurrean zabaltzagorako zenuten mezua? Bizkat, hasiera xamarren esan detena, ez da. Torturaren gaiekin nola egian bati bat, zer, egon dien estatuak eragindako indarkerian inguruan gauz asko gertatu ez, ejekuzio sumarizimoak, gauz asko. Baina, gaur torturaren eguna denez, torturaren inguruan hori albidetu du makineria desegin behar da, erabilera judiziala kendu behar da, aitortza behar du ez bakarrik ibak, Euskal Kriminologia Institutuak atera duena, baizik eta egon behar du baita ere esatea, guk albidetu genduen hori, mina handi egin zen, aitortza ofiziala behar du, partiduen alderretiken, instituzional alderretiken, behar du baita ere kontuten eukitzea emakumei bereziki egin zaien tortura, matxista, sexista, hori oso berezi izan dena, ez? Horrek ez duzen egina beste gauza batzutatik libre egon dien egin, baizik eta gehitu eginan zerbait izan da. Biktimarioei, orain arteko legeetan, biktimarioei etzai ezer eskatzen.
hor ere, badago zer egiteko, bai? Bizirik atera, torturatik bizirik atera diren eire erreparazio integralerako bideak eman martzaizkie, horri patu da bitan ere, adibide bat, gauza asko di, zeren, erreparazio baita ere, Damborenea. Nola gutxi esan da, nola, Damborenea, Galen hauzien zerrikusi izan zulako, kondena jasotakoa, Osea, 2.000 euro jasotzen izala hilero, eta hor planteatu zen, kenduko tezitzaion, esatu zitzaion, boskatuko zala, badirudi, kenduko zaiola. Hori ere bada erreparazio bideak. Ez que erreparazio bideak ze asko ditu. Pegi asko ditu, eta hori ere bada. Orduan, bada. Eta hori, ez dezagun pentsa, kriminologi institutuak egin duen txosten hori amaiera denik. Ez. Ez da gutxi horik ere. Hori da, hasiera, bide berri baten hasiera, konpromiso asko, eskatuko duna eukitzea ausardia, eukitzea borondatea, medioak jartzea, horretan eskatuko duna. Bada, bide horrek ekarriko dituenei adi jarraituko dugu, mila esker, Bilar gaur gurean izatearren. Eskerrik asko zuei. Eta laster gara bueltan solasaldiari ekiteko.
gara eta oindala gitzi gure kantu bizitza baten zirriborroak eratu gendun eta entzun gaideko zuen plataforma guztizetan. Beste barik animatu bai, Amaika Telebistako bizi musika saia ikustera, lan ikaragarri zeitzen dabelako euskal taldiek edatzeko. Eta bertan, gure bideoklipe aurkitu aldozue. Agur! Denbora asko igaro da Ziraun taldea banandu zenetik, eta gaur egun oraindik ez dakit taldeak. Suma ahorroen eros. Bizkari, bila esateko, ez dugu Gernikako boskoteari buruzko inolako informazio. Bitartean, berrien zain, bizitza baten zirriborroa argitaratu zuten azken abestiarekin eratuko gara. Ordu bata pasata dela iritsi da solasaldiari ekiteko unean. Eta horretarako gaur hemen dira nire alboan Esti Linares eta Carmelo Landa, ondo etorri biei. Tira, gaur otsaiak 13 ditu eta Euskal Herrian torturaren aurkako eguna ospatzen da, nolabait esate arren, beraz, badukagu bideo bat Egiari Zor Fundazioak aste honetan egin dituen ekitaldien irudiekin eta adierazpenekin, beraz, ikus dezagun gaiari heltzeko. Bi ikerketen baturak errealitate gordin bat azalerazi du 1970tik hona Hego Euskal Herrian. 5.369 tortura kasu datu ofizialen arabera. Badakigu hala ere ez direla guztiak. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat. Eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Espainiar estatuak tortura erabili du Euskal Herriko gatazka politikoaren baitan 6 hamarkadatan zehar. Torturatu hona aitortzarako eta erreparaziorako bideak orain utxune nabariak erakusten dizkigu. Utxune mingarriegiak. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu Nafarroa Garaiko eta EAeko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Tira ez, hor besteak beste instituzioei eta politikariei ardurak hartzea eskatzen da, oraindik ere ez, Jose Arregiren heriotzatik ez 52 urte igaro dira eta oraindik ere ez, erantzukizunak eta antzekoak inoren esku dira. Izugarrikeria da, ez da hor datu bat eman da 5.300 gora. Hori ikaragarria da batez ere nolako tortura kasuak egon direnean da. Eta nola izan diren hildakoak torturaren ondorioz, ezta?
Eta hartu da referentzia modura Jose Arregiren kasua, eta horretaz, nik nahiko nuke datu batzuk eman. Ez da, ze bizi izan nuen, oso hurbiletik gainera kasua zergatik, ni justu unibertsitatean irakasle sartu berrian nintzen, eta gure fakultatearen jatorrian lanean enbilen, dekanordean nintzen, unibertsitateko gobernu batzordean ere banebilen Euskal Adarren arduraz, eta ara non hori gertatu zen, da iruditu zitzaidan beste askori bezala, hain zela izugarria, pertsona bat hiltzea modu horretan 9 egun inkomunikaturik egin ondoren gainera poliziaren zuzendaritza nagusian, ez edozein kuarteletan. Hain zen izugarria ze protesta egin nuen, beste askorekin batera, Bilboko zentroan, Garanbian, eta Aranon etorri ziren da atzilotu egin gintuzten, ez da. Eta, buruan oso markatuta daukat, ailegatu ginenean loturik eta eskuloturik Gordonizeko komisaldegi horretara, beraien fitxan edo agertuko zen ni unibertsitatean enbilela irakasle eta dekanorde eta hola, eta nolabait kargu horien nituela, eta berehala etorri zitzaidan polizia bat oso erasokor esaten, baina zer egiten duzu irakasle batek hemen, baina eskerrak, baina hola lehenengo eskerrak, nire semalabak unibertsitatea doazenerako zure moduko tipoak ezaretela jaan egongo eta bar, ezta? Eta benetan oso gogorra izan zen gauza, baina gero hasi ginen ezagutzen ze gertatu zen Jose Arregirekin, ezta? Da egia esan 9 egunez inkomunikaturik egon zen bitartean, 73 poliziak torturatu zuten. 73, osea, ez da bat, 2, 4, hori terriblea da, ez da, 9 egunez. Eta gero gainera, nolabait esan, bota egin zuten komisaldegitik gartzelara, karabantzelera. Eta ostan aralegatu, beste kide batzukin hitzegin apur bat oso latza izan da, esan ziren, eta hil. Hori ze gertatu zen, hasi zen, itxura bat egin zen bintzat, ikerketa bat egingo zela, eta bar, eta polizia horietako batzuk deitu zituzten deklaratzera, eta danak libre utzi, salbu, 2 ardurak zituztenak, Antonio Gil Rubiales, da Julián Marín Ríos. Importantea jakitea gainera izenak eta dana, ez da. 2 hauek prozesatu egin zituzten, itxurak egiteko, eta bar, da handik utzitara, Aranon, libre utzi zituzten, pentsa, persona bat modu horretan erailda libre utzi zituzten, eta gerora bata orain ere dago Ekuadorreko enbasada batean, nonbait orain moda da, ez da, alako jentea, saritzea, Ekuadorreko enbasadan dago, han seguridade funtziotan, da bestea izan da hilarte Tenerifeko komisario buru. Ez bakarrik ez zituzten apartu batu baizik eta hori izan zen merito bat bera egintzat, ez da. Nola hil zen Jose Arregi? Gero aztertu, eta lehenengo, seguridade zentru horretako medikuak, berak, polizia ere basena, esan zuen, modu naturalean hil zen. Modu naturalean. Eta gero, karabantzelera llegatu zenean, hango medikuek eta egin behar izan zioten, ze beraien gainera zetorren konpromiso bazen, egin zioten azterketa zehatzaga, zeuzkan, hematomak zeuzkan, gorputz osoan, gero, birika bat zeukan guztiz harrapatuta, eta gero, hain zuzen bronko pneumonia batez hil zen, ez da horren ondorioz, erreta zeuzkan, oinzolan zigarro erreak aplikatuz oinzola guztietan, eta zegoen, bizirik baino hilda ailegatu zen gartzelara, ez da, terriblea. Eta gainera familiari izkutatu zioten gorpua, eta dana, eraman zuten Donostira, eta gero, hau ere esan behar da, beraien horrez, ez da, 2 euskal artistak, Unzurrunzagak eta beste pintore bat, modu klandestinoan egin zizkioten argazkiak, eta argazki horiek berez dira, Amestoi zen bigarna, Vicente Amestoi, pintorea, argazki horiek izan ziren gero eskandalu bat, baina, ezin ziren argitaratu. Eta bakarrik urte asko pasa ondoren, 2009an okerrespanako argitaratu zituen berria egunkariak, ez da? Eta dira berez eskandalu bat, nik oraintzu ipini ditu Facebooken, da Facebookeko administrazioak kendu egin ditu. Esan ez oie fuerte egiak direla emateko.
hori gertatu zen, oraingo gazte jentea jakin behar du zer zen tortura eta nola aplikatzen duten tortura eta ze ondorio zeukan, ezta? Jose Arregik 30 urte zituen. Hil zutenean modu basati horretan, ezta? 30 urte. Eta oraindik zegoen epaitua, beraz, errugabetasun presuntzioa eta elementu guzti horiek, horientzat ez dute balio, ezta? Hiltzen dute persona horrela, eta hor konponbari anton da gainera gorakadoaz, gaur arte gorakadoaz, eta tortura kasu horiek eta heriotza ez dira aitortu estatuaren aldetik. Hori da egoera, ezta? Hori da egoeraren muestra bat. Bai, ez da, lehen bota da horre zifra, 5.000-tik gora, eta esaten da, institutuek egindako ikerketak eta barrez, oraindik ere, ez jende asko hil eginda, torturatua izan dena, beste batzuek agian ere bilurra dituzte oraindik ere ez, alakoak salatzeko, izan ere tortura ez da hasi eta bukatzen kartzela, baizik eta ez bizitza osorako da, eta hori ez, esan da, oraindik ere justizia eta erreparazioa eskatzen ez, zergaitik ez dakit Espainiar estatuak berak, ez du ontaz hitz egin ere egin nahi. Bai, eskerrakoa da, baita ere Karmelok egin digun, ez da, estenografia guztia, zen eta egia da, geroago jaio izan garenok, askotan, galdu egin dugu, baina galdu egin ditugu diskurtso guztiak, ez da, zen eta egia da, zer egin dan, ez da, estatu mailan eta parte guztietatik, eta oso ondo jarduten dauen estrategia sozial bat dala da, hemen ez da zebez gertago. Eta jarraitzen da, eta ahaztu egiten ditugu, historiak ahaztu egiten ditugu baita ere izenak, eta ahaztu egiten dugu baita ere segertatu den, eta zein dan zeintzuk diren gure sustraiak. Orduan ezinbestekoa da berriro ere ekartzea horrelako historiak kontatzea, eta bereziki kontatzea nortzuk bizi izan dutenak, eta nondik bizi izan zoten, ez da? Hori alde batetik, eta gero baita ere, Espainiaren estatua eta Espainiaren historia ikusten baldin badugu, ez da, perspektibagaz, eskutuan ez da isiltasuna erabili izan dute estrategia askotan, ez da, atera egin dira eta zedaura, eta hainbat instituzio, Europako instituzioetara eraman izan dira, hainbat egoera, non adibidez Kanboia eta gero izan dira hemen, non dagoen hainbat pertsona hil, eta ez ditugu ez da izenik ipini, eta baseri duen, ez da, lege horregaz poliki-poliki bestelako estrategiak eramango lidateke, eta erreparaziorako bestelako estrategiak eramango ziren, baina dauzkagu, politikan, ez da, dauzkagu bestelako utzuneak, zirrikituak, ronkak, eta gauza asko joaten dira, ez da, albo batera eta bestera guzten, baina zehazki, suposatzen zen, organismo edo, organo konkretu bat eraiki egingo zen, hau guztia poliki-poliki eta zehazki Euskal Herrira begirata bestelako estrategia politiko eta erreparaziorako bestelako estrategiak eraiki nahi ziren. Hona arte, gutxienez, eta horretarako ezinbestekoa da mobilizazio soziala eta betiri horrelako ekitaldiak eta erronkak eta horrelako espazioak eraikitzea, honi buruz gutxienez hitz egiteko eta historia jakiteko. Eta Karmeloren ez da historia kontatzen, nik nengoen hainbat gauza apuntatzen, ez da? Eta ikuspegi soziologiko, igual ez nuen bizi, baina bai ikuspegi soziologiko batetatik hartu aldezaketan, ez da, zenbat estrategia erabili izan ziren, ez da, alde batetik, eta zure erantzuna, zure galderari erantzunez, indarkeri instituzionala, eta bertan apetzen zen. Zer den indarkeri instituzionala? Indarkeri instituzionala da instituzio, estatu, gobernu batetatik eraikitzen diren hainbat estrategia, eta non eraikitzen diren hainbat dinamika guztiz asimetrikoak direnak, eta boterea eraikiten da, eta adibidez, hainbat estrategia irabi izan dira. Adibidez, ez hitz egitea, adibidez, egon diren hainbat salaketan bitertez horretan ezartzea, eta zehazki niri pertsonalki ez da, pixka bat ikusita igual entzuten dena eta normalizatu egin dena, hemen Euskal Herrian gertatu egin denarekin, eta tortura baita ere normalizatu egin dela. Eta tortura nola normalizatu egin da, batez ere gorrotuaren diskurtsoa erabiliz. Hau da, nola egin duten hainbat beste gauza, hau egin aldezakegu. Eta dana balio da guelako, ez da? Eta hor atzean geratu egin dena da, niretzako, ez da? Uste dut, mingarria dena bereziki estatu baterako, nola eraikitzen dugun da zer dan justizia, eta erantzukizun publiko bat dekosunean, zer motatako estrategiak erabili aldezakezun,
eta hortatik noraino heldu altzaren eta zeintzuk diren limite gorri horiek. Eta hemen eta gure kasuan limite gorri horiek guzti zapalduak izan dira eta gorrotoaren diskurtsoa, isiltasuna ez da erabilita indarkeri instituzional hori guztiz normalizatu egin dugu, ez da? Eta batzutan eta komunikabide batzutan eta bereziki estatu mailan daudezen, ez da, komunikabidetan, hau guztia, ez, hitz egin dugunean, edo ipin egin denean, ez da, mai gainean, normaltzat hartu egin da, eta gero ez da eraiki ekosozial bat. Orain dela ez asko, orain dela urte bat, hitz entzun genuen, ez da, adibidez teniente bati, ze motatako torturak eragiten zituen, eta horrek ez zuen eragin ekosozial bat, adibidez, ez dakit, beste leku batean egartatuko balitz bezala, baina hemen, ez da, gorrotaren diskurtsoa erabilita, normalizatu egin ditugu egoera hauek. Baina aipatu zu hor batetik, kontu guzti hauen garrantzia, zeren eta hori askok ez dugu bizi, eta zauriak bere horretan zabalik dira oraindik ere. Beraz, garrantzia badu, ez, alako egunetan ez gaiak mai gaineratzea, gainera, orain gutxi ere, Iratxe Sorzabalen epaia berretsi zuen Supremoak, hemen deklarazioak torturapean egindakoak, eta noski torturapean edo zer gauza esan dezakezu, baina hala ere, oraindik ere, horren gainean jarraitzen dute epaiak berresten, eta kontuan hartu gabe kasik, ez, torturapean egindako Bai, baina kontua da, ez dik ondo esan du, ez da, violentzia instituzionalat hori, baina galdera nagusia da nik uste du zergatik gertatzen dira. Azken finean, eta zergatia horren azalpena, bai PP-ren gobernuek eta PSOE-ren gobernuek gaur arte eman duten azalpena eta mantentzen dutena da, bai, funtzionario batzuk egin dute, pasatu egin ziren, baina, funtzionario batzuren kontua da ez. Orain egin diren txostenek, Ego Euskal Herrian, ez da, bi komunidade autonomoetan argi adierazten dute, txosten zientifikoa dira, guztiz kontrastatuak, tortura izan dela, eta nik esango nuke orain ez dela guztiz desagertu, eta hor dagola, baina dela estatuak erabiltzen duen tresna bat, politika demokratikoa ebitatzeko, hain zuzen ere. Tortura erabiltzen da, estelako asmorik dauden arazo politiko sakon batzuk estatu honetan, egiturazkoak, bestea beste Euskal Herria da Katalunia daukagun arazoa estatua honen barruan, ez direlako konpondu nahi modu demokratikoan. Da ordan tortura injustu hori ebitatzeko. Zergaiti diot hau? Begira, Jose Arregirena gertatu zenean, 81 urtea zen, otzaila zen, eta erreferentzia batzuk argitzen dute testu ingurua. Estatu Espainiarraren transizioak urte gutxi zituen. Hain zuzen ere bakarrik 3 urte, beraien konstituzio hori indarrean jarri zutenetik 3 urte, ez da oso gutxi dira. Eta, egitura nagusia frankista ziren. Armada, zer esanik ez, epaitegiak eta politikari asko ere bai, frankista ziren, neofrankista, baina frankismoaren jarraipen bat nahi zuten, ez da. Eta keskatuta zeuden, ze 3 urte horietan autonomia estatutua direla, alako onarpen batzu zirela, eta eurek ez zuten neurtzen oso ondo noraino joango zen politika hori, ez da, transizioaren politika, eta nahi zuten tope bajarri. Mikel Arregi, Jose Arregi, otzailaren 13an hil zen, 10 urte geroago estatu golpea saiatu zuten. Tejerorena deitu dena, baina ez zen Tejerorena. Hor ere, sekretu ofiziala daude, oraindik ezin da ikertu dana, baina nik uste oso probablea da, beste Errege Borgoia ere bertan implikatu izatea, ze general oso goi-mailako generalak, Armada, Milan del Bosch, hortartean ziren, ez da, Bruneteko general nagusia, eta gerora hori izilarazi egin zen, eta nik uste estatu golpean neurri handi batean autogolpe bezala kontzera daiteke. Zertarako, hain justu ere, sortu berria zen transizioaren estatu horri tope batzu jartzeko. Handi gutxitara loapa atera zen, eta gaur da eguna 43 urte pasa dira, eta autonomia estatutaren garapena ez da osatu, ez da. Orduan, hor zegoen asmo bat, da asmo lortua esango nukenik, bai erregetxean eta bai armadako kupulan, tope batzuk argia jartzeko estatuaren bilakaerari. Eta tope ziren politikoan ezin zen onartu
Euskal Herria urrunegi joatea edo Katalunia edo eta bestea beste hori izan zen testu ingurua. Eta orduan, Arregiren eriotza tortura erailketa hori, bueno, horren barruan, plan horren barruan kokatzen zen, abisua zen azken finean. Gero errepikatu zen, ez da, Gurutze Jantzi, en fin, Xabier Galparsoro, kasu asko eman dira gero, baina aurrerapen bat zen. Eta horre markatzen zuen argi eta garbi hemen, nok agintzen du, ez dute herritarrak, hau, demokrazia, botua, bueno, ez, hemen tope batzu daude. Da topeak haue dira, kontuz. Eta horti pasatzen dena, badaki zer daukan, ez? Horrela interpretatu behar da. Nik uste dut, historialariok bestea aztertu behar ditugu gauzak modu alik eta objektiboenean. Eta elementu objektiboak hori dira eta hor lotura badago. Esen kasualidades gertatu Jose Arregirena, ez da ere 10 egun geroago, tejerazoa ditua, ez da. Eta horren ondorio politikoak oso importanteak izan ziren. Orduan, interpretazio hori egin behar da, Hor bintzat badirudi, hasier nahi batituzu ez, EAN eta Nafarroan aurkeztu diren txostenak, apur bat ez, ikerketara begira daudenak, eta horre bestak beste esan daiteke agian etaren desagerpenak berak bideak zabaldu izana, ez, gobernu eta behintzat ez, Espainian ez bada, behintzat hasteko Euskal Herri mailatik ez, gaia tratatzeko. Komentatzen ari zinenean, ez da, nola tratatu egin den gaia oso, badakigu nola tratatu izan den, da, oso sektario, sesgatua, eta beti ere, ez da, ikusten dugunean, ez da, kanpoko komunikabideak, nik ez dut igual bizi, ez da, baina bai bizi izan dut bestelako garaiak, non adibidez, ez da, kanpora joaten zinenean, eta zer bueltan ematen zizun, ziduen hemen, ez da, guda batean bizitzen ginela, ez da, eta nondik ipintzen ziguten, eta zematatako baita ere indarkeri sozialak jasotzen genituen. Eta hori, guzti horrek eragin izan du politikariek, eta Carmelok aipatu egin duen gure historia, eta gure historia nola eraiki egin den estatua, eta ongizate estatua, oso lotuta dago frankismoarekin zen, eta ezin dugu ahaztu behar, amaitu egin zen, berak hil egin zelako. Eta hori bertan geratu egin ziren, hainbat pertsona, nola ematu egin dira pertsona, zer gertatu da pertsona horiekin, zer gertatu da egin dira gorpuekin, zer gertatu egin da historiarekin. Eta oraindik ere oztopoak ikusten ari gara, bai sistema judizialean, sistema sozialean, hainbat sistematan zen eta sustraian dago ezelako. Eta are gehiago, eta ipiniko dugu gaur egun segertatzen den, dakagu hor politikan, eta bai gobernuan sartuta, partido politiko bat, non frankismoarekin linea oso zuzena, bi ipiniko nituzke, ez da? Oso linea zuzena daukate, oso lerro zuzena daukatenak, eta are gehiago baldintzatzen dutenak, eta hien diskurtso mailak indarkeri zuzenera eramaten gaituztenak. Eta hori onartzat hartzen ari garenak, eta boskagarriak direnak. Eta hori, adibidez, eramaten, eta ez da konparatzearen zen, eta bakoitzak deko bere historia, dauzka bere prozedurak, eta herrialde bakoitzak, bere prozedurak dituzte, ez da? Baina egia da, hemen normalizazio eta horrez egaitik aipatu egin dut gorrotuaren diskurtsoa zen, eta gorrotuaren diskurtsoarekin, eta izatea, ez da, zuek egindo zuen ez edo, hau, indarkeria erabili izan dena, baina baita ere, hor, beti ere, analizatu edo aztertu egingo barko genuke zein zen zergaitiak. Eta zergaitik eraiki egin ziren, eta zergaitik sortu egin ziren, eta nondik zetosten, eta zein zen benetan funtzioa, orduan, hori aztertu eta nola kontatzen dugun historia, hain garrantzitsua da, eta hori ere berri errepikatu aldezakegu, eta ikusten ari gara nola diskurtso hori ez da, inoiz, nondik ahaztu, eta are gehiago zert ikusten da, ez da, hor daude, ez da, partido politiko guztiz lerro zuzana daukatela frankismoarekin. Alba du komentatu gauza bat, ez dik orain esan duen hori hain da garrantzitsua ze kontrastatu beharko genuke, ez da, ez aspaldiko datu historikoekin, oraingoekin ere, eta ni harrituta gelditu naiz, baina horrek berriro ere azpimarratu egiten duela bostegun Madrilen, egin dute omenaldi bat, eta omenaldia izan da División Azul deituari. Claro, zer zen División Azul? Hori historian sartuta ez dagona behar bada ez daki, baina Frankok bere garaipenaren ondoren Hitlerrekin tratua egin zuen. Eta tratu horren barruan, erabaki zuen bidaltzea hainbat eta hainbat soldadu Espainiar Rusiara
naziekin bat egin eta Sobiet Batasuna txikitzera. Hainbat eta hainbat. Eurek konbentzituri zeuden Alemanian naziak garaitu egingo zuela. Bueno, zeuzkan armamentuekin, tankeekin, dadanekin garaitu egingo zuela eta Sobiet Batasuna txikitu egingo zutela, ezta? Bueno, Frankok erabaki zuen Division Azul, hau da, dibizio oso bat armadakoa bidaltzea naziekin batera borrokatzen. Claro, hori da nazismoa gainera modu estremoan, esan nahi dut, herria txikitzera bidaltzen duzu zure armadaren dibizio bat. Hori ikaragarria da. Hitlerrena amaitu zen modua, Mussolinira ere bai, baina Franco jarraitu egin zuen. Eta gaur da eguna, 2023, pasadan astean, omenaldi bat egiten dute publikoa eta doaz Voxeko eta PPko ordezkaria doaz eta armadan ibilitakoen zenare maztea da barde egiten dute omenaldi bat. Bueno, Alemaniako telebistak montatu du kriston eskandaloa, esan ez nola da posible hori ustea eta bueno, hori egin dute, eta estatu honetan ez da ezer gertatzen, esan dut, ja ez frankismoaren, nazismo estremoaren apologia egiten da gaur egun, eta hori integratzen da estatu honetan. Osea, hori da egoera, ez da? Bai, ez, eta, tiroaren gaizlatuta, baina, gatazkaren konponbidarekin lotuta ere, joan den urtarrian Foro Sozial Iraunkorrak iragarri zuen bukatutzat ematen zuela bere bilbidea, ez, bere garaian proposatu zituen helburuak, modu bate, beteta, ez, eta honetaz hitz egiteko, Agus Hernan dugu Foro Sozialeko bozeramailea, kameraren beste aldean, kaixo? Eguerdion zuri eta entzule guztiei. Tira ez, bazabiltzate bilerak egiten, iragan astean Zabaian izan zinen, EPPKako kideekin, ez? Nola ari da igarotzen ez, apur bat urtarrietik ona, ez? Ze balorazio egin daiteke, zuen mezu hau zabaldu zenetik? Bai, gu bi helburu finkatu dugun orain ireki dugun errondarako, ez? Bata da, gure balantzea modu zabalean konpartitzea, jada, Durangon bertan, gizarte zibilaren 27 entitate hor egon ziren, sindikato nagusiak, eta horre egin genuen lehenengo konpartitzearena, geroztik Eusko Jaurlaritza eta Nafar Gobernuarekin, alderdi politikoekin ere poliki-poliki, eta EPPKarekin zuek aipatu duzun bilera. Hor, batez ere nahi dugu beraiekin konpartitu, guk egiten dugun balantzea, duela 10 urtetakoa, lehenengo Foro Sozialetatik, edo Foro Sozial Iraunkorra sortu zenetik 2016an, ez? Eta beraien, bere gogoetak entzun, gertatzen ari diren gauzan inguruan integratu, zuek hor ari zineten torturataz, ze urratsak emanak izan diren azken egunekoak, bai Nafar Parlamentuan, edo larun baten ikusi genuen argazkia Donostian, eta zentzu horretan oso jarrera positiboa eta nabardu, zeren badira argudioak segitzeko eta badira argudioak gure ibilbidearekin bukatzeko nabardu ari dira jendea ulertzen eta konpartitzen gure erabakia. Nabardurak aipatu dituzu, hala ere EPPKako kideak ez bat zetozen zuek azaldutakoekin, ez? Zer nabarmenduko zenuke bilera hortaz? Sintonia handia dago gaur egun egiten dugun diagnostikoetaz, ez? Lehenengo foroetan finkatutako 12 gonbenioetatik 11 gauzatu daude, gauzatzear daude, edo markoak definitzen ari dira, baita ere, ze motako oztopo berriak sortzen ari dira prozesuan. Justo komentatzen genuen, anekdota bezala, gaur egun Audiencia Nazionalean dago oztopo nagusiena, ziurrenik gainditu ondoren, beste oztopo bat sortuko dute. Hor bada lobby bat, hor bada sektore bat, etengabe ari dira pentsatzen nola oztopatzen Euskal Herrian dagoen bizikidetza demokratikoaren eraikitzeko prozesua, ez? Eta zentzu horretan, nahiko sintonia handia eskartu zuten urte luze hauetan izandako lan egiteko marko finko bat, marko estable bat izan dugu, 8 bilera egin ditugu 2018-tatik onera, ez dakizen bat dokumentu elkartukatu ditugun
bitartean, bere orain adibidez egin dugun publikoa 2018an jaso genuen bere ekarpen diskretoa, eta orain ja bukatu txat eman dugunean esparrua, erabaki dugu publiko egitea du ekarpen hori, eta egia da ze motako aurrerapenak emanak izan diren azken urte luze hauetan, ez? Bai, ez horre aipatzekoak badira, presoen hurbilketak hala ere aipatu duzu, ez? Ematen duela, ez, oztopo batzuei aurre egin eta beste batzuk agertzen direla, edo kasiki ez, inposatzen direla, ez? Halako eta ze balorazio egiten duzu, ez? Bueno, hemen aipatzekoa badare, ez? 3. graduen ez estatzeak, ez? Foro sozialetik hauen aurrean ze mezu zabaltzeko? Guk hor ikusten dugu bi elementu. Momentu honetan 7 preso gelditzen dira oraindik inguruko kartzeletan, ja Nafarroko preso guztiak hurbilduak izan dira, adibide bat. Hori gauzatu ondoren, eta espero dugu gauzatuko dela, ditugun elementu guztiak hori ematen digute pentsatzeko, gu pentsatzen dugu edo aztertzen dugu erresoluzio marku definituta dagoela. Lau ardatzetan kokatzen dugu guk. Oraindik salbuespen politikatik martxan dauden legeak indargabetu behar dira, alde batetik 40 urte konplimendu osoa inposatzen dutenak, edo beste zatutatik pasatutako kondenak hemen eskontabilizatzearenak, bigarren elementua biktime guztienarekiko errespetua, hirugarrena graduen aplikazioaren dauden momentu honetan oztopoak modu normaltasun ez osoz gauzatu behar direnak, eta laugarrena bergizarteratzearen prozesuetan presoak agente proaktiboak izan behar direla, ez? Guk hor definitzen dugu markoa. Egia da orain, Audiencia Nazionalean agertu den arazoa, duela 3 urte zen arazo bat, hori ez ziren ematen ia 3. graduak edo 2. graduaren evoluzioak, baina ematen zirenean ez ziren errekursoa jartzen. Esan nahi dugu, hori oztopo berri bat etorri dela prozesuan, eta horregatik esaten genuen ironiaz Zabaian astelenean ziurrenik etorriko dira berriak, ez? Zentzu horretan, gaur egun dugun argazkia, ia preso guztiak Euskal Herriko kartzeletan eta Lanemezan kartzelan, preso guztiak bigarren, ja ez da inor lehenengo graduan edo isolamenduan, duela urte gutxi pentsa ezina zen argazki bat gauden. Eta gainera horren inguruan, niko esperatuko nuke, sortu izan diren kontsensu instituzional, politiko eta sozialak, eta adibide bat, oraindik gizarte zibilaren agendan dagoena urtarrilaren sare urtero antolatzen duen manifestazioan ikusi genuen bezala, ez? Zenbat jente oraindik badu gai horri bere agendan, ez? Eta orain, ez, alderdi politikoekin, eta, bueno, ez, Nafartzein EAeko gobernuekin batzekoak bazarete, ez, zer espero zue bilera horietaz? Bilera batzuk da eginak izan dira, batzuk ez dira publikoak egiten, EPP-karena bai, zeren horren bitartez nahi genuen ere balantze bat egin, eta nahi genuen amaitu txateman sortutako marko iraunkorra, ez? Guk ikusten ari gera, bai agente sozialekin, sindikatuekin, Nafar gobernua, Eusko Jaurlaritzaren gobernuarekin, edo alderdi politikoekin biltzen garenean, sintonia handia dago diagnostikoan, ez? Zer aurrerapen emanak izan diren azken urteetan, ze egoera berrian gauden, eta gu azpimarratzen ari gera perspektiba pizka batekin aztertzea, ez? Bai gaurko egoera eta bai gure erabakia, ez? Askotan Euskal Herrian dugun tendentzia aztertzeko argazki finko batean, ez? Gauzak. Eta zaila da interpretatzea ondo aurrerapenak arlo ezberdinetan. Orain presoetaz ari gara, baina mintzo dezakegun biktimak edo mintzo dezakegun memoria kritiko inklusiboaren inguruan, ez? Baina poliki-poliki definitzen ari da resoluzio marko integral bat, gu integratu dugun ere eztabaidan egiaren inguruko eskubideak, integratu dugun memoria kritiko inklusioen inguruan, bazaden abenduaren 17an egin genituen konbenioak, uste dugu definitzen ari dira marko integral bat. Marko integral bat, nik esango nuke, ziurenik ez du inorren behar guztiak azetuko. Beti arlo guztietan egongo dira
frustrazio puntu bat, baina horrela eraikitzen diren prozesuak, ez? Eta zentzu horretan, presoen arloan, hemen ez dagoen justizia transizional bat, egon ez den justizia transizional bat, iraikia diren modelo propio bat. Eta modelo propioa ni deitzen dut oso simple, ideia oso simplea da, baina oso komplejo izan da llegatzeko gaur egun gogoari, da politika arrunta aplikatzearena, ez? Honekin Agus hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko egindako lanagatik, eta zuri gaur ere bertan kontu hauek azaltzen egoteagatik, hurrengora arte. Esker zuei. Tira ez, aipatu ditu hainbat kontu hor, besteak beste ez, bai, justu EPPK-ko kidekin egindako bileratik ez, nola baloratzen den konponbiderako markoa berez ez, bere horretan zehaztuta badela ez, horre lana falta da egiteko, baina tira badira ez, gero ere azpimarratuko nuke ez oztopoen kontu hori, nola baloratzen duzu zuek ibilbide hau? Bueno, nik uste dut foro sozial iraunkorrak lan eskerga eta oso interesgarria egin duela, baina testuinguru mugatu batean, oso mugatu batean, da hori jentea jakin behar du, ezta? Ze testuingurutan aurkitu den Agus Erran, da hor lanean ibili diren foro sozialeko kideak, ezta? Testuingurua esen espero zitekena, inundik ere, zergatik? Gogoratuko dugu Aieteko bake konferentzia, nazioarteko ordezkariak oso goi-mailakoak etorri ziren, ministro izandakoak herrialdetan, eta halako gatazkatan adituak eta etorri ziren, eman zuten konferentzia bat Aieten, oso interesgarria, landu zituzten, soluzio baten oinarriak zeintzuk izan zitezken, etaren aldetik, Espainiako eta Frantziako gobernuaren aldetik, biak estatuen aldetik, biak implikaturik eta hori gertatu zen 2011an. Berehala, Estatu Espainiarrak esan zuen inundik inora ezela eskema horretan sartuko, ezta? Hau da, itxi egin zuen bidea. Biderik bazegoen, beste herri batzutan, beste nazio batzutan garatutako bidea, eta gaina arrakastatua izan zen, non? Nelson Mandelaren Ego Afrikan. Nelson Mandela pasatu zen, gartzelan egotetik terrorismo akusaziopean eta zigor gogor bat kalera irten da presidente izatera, modu demokratikoan. Non gehiago Irlandan. Irlandan, nahiz da Irla oraindik ere zatituta dagoen da baina Ipar Irlandan, Jerry Adams da Martin McGuinness negoziatu zuten zuzenean Londreseko gobernuekin, eta Martin McGuinness izan zen presidente ordea gobernu autonomo batean, gero hil zen gizajoa, baina, esan edut, oso prozesu interesgarriak, kasu bietan preso guztiak libre gelditu ziren kalean, ezta? Orduan, helburua hemen, eta Aieteko konferentzia egiten denean, helburua hori da batetik, armak uzten dira, eta uzten du bere bide armatua, baina beste aldetik ondorio batzu daude, ondorioa dira, presoen da atzerriratuen itzulira eta libre jartzea, noski, gatazka bat konpontzen denean, da ondorio batzuk gizarteratu behar direnean, da elkarbizitza, estik aipatu duen elkarbizitza antolatu behar denean, hori da logikoena eta marko demokratiko bat. Da benetan, herritarren botuak balio dezala instituzioak antolatzeko. Hori hemen ezen gertatu zergatik. Madrileko estatuko instantziak, eta instantzia politikoak ere, bai PPek eta bai PSOek, gaur arte mantentzen duten tesia ez da konponbidearena, da garaipen polizia militarrarena. Hori mantentzen da, hau da, beraiek ez dizute inondik inora aitortuko akordio bat egon daitekela gatazka konpontzeko, ez, hemen, eta garaitua izan zen polizialki, hau da, Guardia Zibila, torturak, polizia, eta militarki, eta punto. Da batzutan esango dizute, demokraziaren garaipena, halako demokrazia ikusten ari gara, ez da, zer den demokrazia beraien ulermenean, hor dago arazo bat. Testuinguru horretan jokatu behar izan zuen foroak, da egin du, da lan ona egin du, baina ez du konpondu arazoa. Zergatik? Hainbat. Zazpi daude euskal eremutik kanpo, baina zema daude gartzelan oraindik. Eta gero atzerrian zema jente dago hori konsideratu ere ez da egiten, ez da? Zema jente dago oraindik munduan zehar hor malbizitzen, egoera penagarrietan,
Hori ez dagoelako eskema bat. Eta gero ze gertatzen da Audientzia Nazionalean. Atzeraka egiten dute, hirugarren gradua eman preso batzuei eta badatoz epaile batzuk eta kendu eta berriro atzera. PP-ari da esaten, beraie gobernura llegatzen badira, oraindik pausu gehiago atzeraka emango dituztela. Orduan, hori da arazoa, ez da arazoa konpondu. Eta arazo larriak daude oraindik orain. Pausu batzuk eman dira, zorionez, baina egoera hori da, ez da. Eta, klaro, garaipen poliziar militarren tesi hori nagusitzen den einean, ze soluzio daukagu. Nik uste do soluzioa izan behar dela hemen berton, Euskal Herrian, almen politiko instituzional handiago izatea. Hori ere ukatzen digute, oraindik estatuta ez dute bete, ez da. Baina nik uste dut ez dagoela beste soluziorik, ze sistema horren menpe Audientzia Nazional, epaile horiek, jarraitzen badugu ez da soluziorik egongo. Agusek esan dut, da, irizpide zentzuzkoa da esaten, soluzioak ez du inor posik utziko, baina arazoa hori baino larriagoa da parte batek oraindik ere mendekuaren eta errepresioaren eskema horretan jarraitzen duena. Garaipen militarrek badakigu ze ondorio daukaten, ez da? Hori da benetako arazoa. Nik uste guk lortu behar dugula almen politiko instituzional handiago ezinbestean arazoa benetan konpontzeko. Bai ez, izan ere badirudi jarrera horrek iraun egingo duela, eta aipatu dira ez, gradu progresioen ez estatzeak, ez nola egin altzaio aurre honi? Carmelo Kain bat, ez da, hildoa hartu egin ditu, eta hainbat faktore, eta, klaro, gaude hitz egiten eskema instituzionala eta estrukturalari buruz. Nola eraiki izan dan, zendan historia eta hortarako aldaketa esan behar da, aldez aurretik estrukturala eta sakonkiko. Eta horretarako egon behar da, nik uste horretarako egon behar da presio sozial bat, garrantzitsua dena eta ez ahazteko, baina, klaro, horrek presio sozial hori eragiteko ezinbestekoa da, honi buruz hitz egitea, hau mai gainean ipintzea, ez da badekara egontzea, eta nik adibidez nengoan ipentzaten, ez da, pixka bat errealitatera eramaten eta zer, non da gauden gaur egun, ez da. Sartzen baldin bagara, ez da, institutuetan, adibidez eskoletan, honi buruz jadanik gutxi hitz egiten da, eta oso urruneko gai bat hartzen dute, ez da, eta benetan gaude, ez da, beste erronkei buruz hitz egiten, baina hau horrela poliki-poliki joan da baztertzen gaude beste momentu baten, eta zein eraginkorrak izan dira diskurtsoak, ez da, lehen Carmelok aipatzen zuen, ez da, garaipena, nork izan duen garaipena, eta niri zuzenki eraman dit, ez da, estatu batuetako eramaten, ez da, edo ohikoa dena, ez da, diskurtso onak eta txarrak, eta zehazki ipintzen da, eta lehen ipintzen ziren, ez da, beltzak txarrak ziren eta onak txuriak ziren. Eta hori, ez da, erabilita, eta da, haiek txarrak direnez, nik erabilialdizaket nahi dudan indarkeria. Eta hori berri, eta, klaro, orain badirudi, esaten ari nezena dara, gomaztakeri bat, ez da, eta gauzak joan direlako aldatzen, baina sustraian, oraindik ere, adibidez migrantekin, adibidez hainbat egoerekin, hori oso normalizatzen ditugun, ez da, diskurtsak ditugu, eta oso egoera beliko batean ikusten ditugu egoerak. Eta zehazki hau izan da dela. Haunak eta txarrak, eta nola erabiltzen den, ez da, sistematikoki diskurtso hori eta horren kontra zenotako estrategiak eta normalizatzen ditugun indarkeri instituzional hori. Eta hori apurtzeko ezinbestekoa da desnormalizazioa, sentsibilizazioa, izenak ipintzea, gertatu egin dena, erreparazioa, eta gero ez da lehen aipatu egin den, elkarrizketara aipatu egin den niretzako ezinbestekoa dena, ez soilik egoera honetarako, baizik eta zer den kartzela. Eta zertarako erabiltzen dugu, ez da, sistema penitentzialoa. Zena da, sistema penitentzialo eta horrek eramaten digu berriro ere historian zehar esan dugun, ez da, sistema instituzional eta horrela da, sistema penitentzialo da, indarkeri instituzional erabiltzeko instrumenturik konkretu, momentu honetan eta erabili izan den instrumenturik zuzenena. Non, honen bitartez, erabiltzen da indarkeria, non, bertan gertatzen dena berdin da, eta gainera, dekogu diskurtso hori de hor daudezen pertsona eta zerbait egin dotelako. Orduan, zer gertatzen da, gure
gizarte mailan ez dugu paratzen, ez gara paratzen ze gertatzen den, eta baina pertsonak, azken finean, eta hor dagoen atzean da, zer den justizia, eta nola erabiltzen dugun justizia, eta horrekin guztiarekin da, behin, hau amaituta, edo beste prozedura batean sartuta nore eraman izango dugu prozedura hau. Eta horretarako ezinbestekoa da esaten dena, ezta? Niri inoiz ez dizedana, eta begira gizarte langilea naizela, inoiz ateratzen zaidan hitz bat, gertzertaretze prozedura ez da eramatea. Nola eramaten ditugu prozedura hauek, zemotatako teknikak erabili, eta egia esan da, ni hasta gizarten gile ezatik, eta askotan, ez da, hauni buruz klatzean hitz egiten dugu, eta baitaren nire lankidekin, izatez ez dugu sistema integratzaile bat, sistema inklusibo bat, non zertatzen dugu, hartzen dugu egoera, eta zertatzen dugu gizartean. Eta ez dekogu bestelako estrategiarik. Eta ja zuzenean honi buruz eta gatazka politiko honi buruz hitz egiten dugunean, non atzean dekogu gainera, ez da, sozialki hainbat eskema, hainbat estereotipo, indarkeri instituzionala, gaude utzune oso garrantzitsu batean, ez da, eta badirudi honi buruz baita ere eztabaida egiteko, batez ere politikoki, hitz egitea honi buruz badirudi beldurra ematen dauela, eta ez dala gauzak argi esaten, eta non bestelako eztabaida, eta nik uste dut eztabaidak kualitatiboak eta baita ere helduak direnak, hau da erlazio bat bezala, hau gertatu egin da, prozedura bat gertatu egin da, baina orain zen egiten dugu, nola eraman aldezakegu, zer estrategiak eraman behar ditugu, eta horri heldutasun mail garrantzitsu bat behatzen diot, bai Euskal Herriko estatuari eta baita ere Espainiako estatuari. Baina hor gizarteratzez eta barraz aritu zara hor ikusi genituen ez, Euskal Erakundeak kartzelen, zuzendaritzak hartzen eta azken urtetako kontua izan da, hala ere, problemak berak bere horretan jarraitzen du ez, egia da, naizta ez dakit esaterako Eusko Jaurlaritzak eskaria egin dezakeen ez, hirugarren gradu bat emateko ala ez, bere horretan geldatzen dira. Ondo esan duzu, eta nik uste ari garela bideetara da soluzio bideetara apuntatzen orain da, hori da interesgarria dudarik gabe. Zer gertatu zen jakin behar da, baina jakin behar da modu ahalik eta konpletoenean, ez da. Hau da, alde guztietan ze gertatu den, da batez ere nondik datorren hori eta nola konpon daiteken. Da orain, ari gara apuntatzen nola konpon daiteken. Ez dik markatu ditu bi gauza niretzat interesgarriak, dira bata beldurra. Ez dugu beldurrik izan behar, gainditu egin behar da beldurra, hain justu ere argi hitz egiteko. Da horretan komunikabideen jokabidea oso garrantzitsua da. Ni komunikabide desberdinetan nabil, kolaborazioak egiten, benetan dio nik uste 11aren funtzioa horretan txalogarria dela. Hemen hitz egin daiteke askatasun osoz. Ondorioak, ondorio. Ni 3 aldiz eraman haute gartzelara hitz egitegatik. Eta argi hitz egitegatik, da hemenago. Eta salatu ditut eta ikusiko dugu. Nazio Batuen erakundea behin arrazoi eman dit eta oraindik ikusiko dugu. Baina hitz egin behar da bildurrik gabe. Ondorioak ondorio, ez da? Nik uste dut, tamalez, bizigaren fase historikoan afrontatu behar dugula beldurra eta bere ondorioak, ez? Da bigarrena aipatu duzu, eskoletan, hezkuntzan zer irakasten den, zer kontatzen den, edo zer ez den jakiten diozu jendeak ez daki. Ez daki, bestea beste hor dago, arazo larri bat, horregatik esan du lehen almen politiko instituzional handiagoa behar dugula. Nok egiten ditu kurrikulunak? Kurrikulunaren parterik importantena Madrilen egiten da, orain. Hau da, nola planifikatzen da ikasleek jakin behar dutena, eta nok planifikatzen du, hain zuzen ere, garaipen polizial militarraren tesia mantentzen duen jente horrek, izan PPkoa, Voxekoa edo PSOEkoa bardin dio, hola pentsatzen dute, horiek egiten badute, badakigu eskemak indoa zen eskolatara, badakigu, eta zertaz hitz egitera. Nok daki eskoletan division azul hori existitu zela, Franco zer egin zuen, inok ez. Orain, etari buruz, segundoko ilustrazio pila ematen da, nik ez dut txarte ikusten, etari buruz informazio ematea, baina zergatik ez da ematen beste horretaz, hau da, ze gertatu da herri honetan azken mendean, jakin beharko dugu, ez da, jakiteko nun bizi garen. Ez dago modurik, sistema honetan ez dago modurik, ze bestea beste hezkuntza
hezkuntzaren atal printzipalak eduki buruz ez daude gure eskutan. Orduan, ez dugu beldurrik izan behar, da bai izan behar dugu ahalmena geure gizartea antolatzeko, hau da, Euskal Herritik aztertu behar da Euskal gizartea. Ez dugu utzi behar besteek interpreta gaitzaten geure historian, geure izakeran eta geure etorkizunean. Hor daukagu arazo larri bat. Hori konpondu, demokrazia nahi badugu hortik hasi behar dugu. Antola dezagun Euskal Herrian, geure ahalmena dana argitzeko. Ez gauza batzuk argitu besteak izkutatu eta torturaena adibide lazgarria izan da, ez da? Bai, ez da, eskuntzazta hitzaiten gabiltzala orain lehenago Pilar Garaialde Garizor Fundazioko kidea izan da, eta hor ere azpimarratzen zuen, ez? Beharra azkenean, hori, batzuk ez ditugu bizi gauza hauek, eta transmisiorako, eta belaunaldi berriek jakin dezaten importantea bada, ez da, eta gero badira orain badabiltza, ez? Ez da, La Cumbre dela, Ezkabako kuartela dela, eta bar, memoriagune bihurtzen, baina, karo, horrere ikusi beharko da, ea nolako memoriaguneak sortzen diren. Bai, hor, uste dut, egia da, eta lehen aipatu izan dugun, ez da, historikoki, uste dut, eta bereziki ikusita, ez da, pedagogiari buruz asko hitz egiten ari gara, zein garrantzitsua den pedagogia. Eta hortarako uste dut, baita ere guk ikuspegi pedagogikoa izan erabili behar dugun, non baita ere onartuz, ez da, adibidez egon direla, hainbat pausu. Eta pausu horriei zergaitik ematen dira. Da alde batetik eta hori beti bezala, askotan ipintzen dugu, ez da, partidu baten ez da dela legea, ez. Beti lege horiek ateratzen dira, erronka sozial bat egon delako eta mobilizazio soziala egon delako. Eta hori bereziki, honi buruz hitz egin behar dugun, zemotatako mobilizazio soziala egon den estatu mailan eta baita ere Euskal Herri mailan. Eta zuzenki, aipatuz, memoriaren historiarekin lotutako legea. Eta horrein, ikusten balin badugu, lege hori zemotatako zehaztasunak dituen, alde batetik hitz egiten da zuzenki hezkuntzari buruz, baita ere, memoria historiko hainbat guneak eraikitzea eta zen garrantzitsua den. Eta horrekin oso garrantzitsua da erreparazioa. Zergatik zen eta horrelako guneak eraikitzen baldin baditugu, daukagu espazio konkretu eta simbolikoa da, eta hori oso garrantzitsua da. Ez da, nik adibidez askotan ipeintzen dugu, eta ni bete egia da asko gustatzen zaizkidala jaiak, baina hemengo jaiak eta kanpokak etortzen direnean beti komentatzen dute zein politikoak diren, baina niretzako bereziki politikoak, eta dana da politika, ez da? Baina horrekin lotuta bereziki oso simbolikoak dira, eta horronkak baita ere horrelako espazio egunetan ikusteraztea, hitz egitea, joatea, zehazki hitz egitea zer suposatzen dauen espazio hori eta zer gertatu den. Horrek egiten duen alde bateri da kultura, da identitatea, eta baita ere bestelako nola josten dugu. Eta lehen Carmelo konbendatu egin dugu, nola eraikitzen dugu historia. Normalean historia idazten dut, garaipen hori, batez ere pin hori, eta gero beti ere daude horrelako ahotsak, eta uste dut ahots horiei, bazterketan eraiki egin diren ahots horiei ezinbestekoa da paratzea, entzutea, eta bereziki hori hartzea kontuan. Eta horrekin bereziki uste dut bazterketan eraiki egin diren, eta Ni goratzen dut orain dela hainbat, ez dakit, 7 urte egon nintzen ikerketa baten, zen feminismoarekin lotuta, baina oso lotuta frankismo garaian baitare eta bertan ez da Donostin aldean bizi izan zituzten hainbat emakume eta feministak zirenak, nahiko txarto pasatu zuten eta kartzelatuak izan ziren, eta, bueno, eta suposatzen dugu, ez da? Eta badeziki haiek eta haien ahotsak zeuden adibidez, ez da, ganberetan, zeuden espazio oso izkutuan, eta horretik uste dut horrelako espazioak ezinbestekoa da ahotsak horiek entzutea, eta bereziki haiei ahotsa ematea eta bestelako historia kontatzea. Minutu baten zerbait gehitzeko. Ba, historia oso garrantzitsua da, begira. Bazegoen kantua gaztelera, vamos a contar mentiras. Ez da, badirudi batzuk aplikatzen dutela hori. Bueno, aipatu dituzu bi gauza, Ezkabako gotorlekua, hortik, jakin berda, eta jenteak akaso ez daki, frankismo gerra garaian, 259 preso politiko ihes egin zutela, da 206 hil egin zituzten. Hil. Osea, fuga lege aplikatuz edo fusilatuz. Gero, La Cumbre,
La Cumbre jauregia Donostiaren erdian dago, jauregi ofizial bat da, Lasata Zabala torturatu zituzten iaia eriotzeraino eta gero eriotzera bidali zituzten. Da hor, ordezkariak ziren goimailakoak, Galindo, gero PSOE, PSOE general egin zuena. General egin zuen, hori gertatu ondoren. Eta gero La Cumbre, izkutuan eduki dute, Lasa Zabala pelikula egin zenean, ez zuten baimenik eman, bertan egiteko, eta gero, Aznarren garaian, ministroen egoitza ofiziala bezala erabili dute Donostian. Hau terriblea da, eta gaur egun oraindik da, gaur da eguna non oraindik ez dena aitortzen ofizialki ze gertatu zenan, ez da? Balduko diogu beste umaten honi berriz ere, izan ere ez, badirudi memoriaren bueltan, geroz eta kontu gehiago badirela mahai gainean jartzeko, beraz, eskerrik asko behi gaur gurean izatearren, eta laster bueltatuko gara eguneko berriei begira.